lehenengo eta berbain bizkatu hau ekitaldixe hau talentatua oso interesgarri xerala gure ikasdintzako, bertako eskualdeko enpresak eta zautzeko, eta eurak ikusteko, euran etorkizunin, ze bide hartu ero, ze batzuei letra gustatzen kako ez da zientziak, eta kasu honetan zientzian ingurun, euran gure etorkizun baten nun ikusten da ben. Hementxera zen Tikautxo, Eika, mengoxe inguruko enpresak ezautu. Gaur hemen egin dugun etorri garen ekitaldi honetara, izan da, borobiltzeko ikastu hotia, ez? Oso interesgarri izan da, nik bai azpimarratuko neuko, mundu honetan, ez? Teknologi mundu honetan, orain arte gizonezko bat eukida benindarra, eta ikusten da emakumiak ere ikasketa hauek egiteko, bultzatzeko merezi da ibalda. Ega Markina etorriga zientzia eta teknologia unean, ni hasina neberan dixean eta zelan etxen daben neberak eta olako hauzak ikusten, eta nire asko guztaztan nebera barnetik. Gero jugan ze gauza programa eta morun, lan semaforu eta olako hauzak, eta semaforoa programaro, puxan da, onge guazen irudi geometrikukin puzlik eta etxen. Asko guztazta gauza diferentik etxi. Gu hasieran lurre aztertzen egon da, hemen goxeta kanpoko lurre aztertzen, eta kurioso izan da, ze enepixen gauzak aztertu dugu, eta gainea gauza azterketa honen jo. Gero realidade virtualin egu da, antiofo batzuk ipini dugu, eta montaña rusa baten disparaten ibili da. Guk danetan oso ondo pasa dugu, eta asko guztazko oso guztu. Gu gomendatzeko Markineko zientzia gona etorti, Artibaiko eskola diferentitako unik ezautu guzti. Eta gaina ondo pasagu da, geixek izio zientzia egoroz. Bide ustez, hemen ikastezune, bidorte betxosa, ezten jolazikin eta atxogu. Gaur hemen batuga, azkenengoko ekintza morun, zientza eta teknologia eguna ospatzeko. Enpresa desberdinak, umintzako aktibidade batzuk zer ikusi zerakarrena gure enpresan zerretzen duen erakusteko eta umik bizkate ondo pasaten dauen bitxartin ikasteko zer etxen duen. Eta, alegin juga bizkate eurantzako entretenidu izati eta erakusti zer produktu fabrikaten duen eta ze zerbitzu, eurai erakutsi, era ameno eta divertigarri baten alegin juga, eura bizkate engantza alizateko.